Kaixo, Eneko Tejada Garitano naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, eta oraingo honetan ikasketa ingurune virtualetaz ere jarrituko natzaizue hitz egiten. Beno, ikasketa ingurune virtual bat diseinatzeko zeinbait aspektu kontutan izan behar dugula ikusi dugu horreko bideoetan. Orduan orain egingo duguna da beste aspektu edo kontu batzuetaz hausnartu. Orduan, diseinu egoki bat egiteko, guk nahi dugun diseinua egiteko, zein izan egokia izango litzateke guk nahi dugunari erantzuten diola, edo guk nahi dugunari erantzuten badio, nolabait esango genuke egokia dela, komien artean, egokitasun horri egokitzeko, lehenengo eta behin egin behar duguna da, pentsatu gure ikasleek zer egingo duten. Hau da, guk irakasle moduan zer nahi dugun gure ikasleek egitea, sortzea, ezta? Orduan, eta sortu ostean, ezagutza hori eraiki ostean, zelan aterako duten beren burutik, beren kogniziotik, zelan espresatuko duten. Hau da, beraiek egin ditzazkete ekintza ezberdinak, ezagutzasko ekintzak, ulermeneko ekintza, baina gero, gu irakasle moduan ziurtatzeko ekintza horiek burutu dituztela, espresatu beharko lituzkete ekintza horiek. Orduan, ekintza horiek egiteko, hor gaude, ezta, gure ikasleek egiten dituzten ekintzetaz, ezta? Orduan, ikasle horiek egiten dituzten ekintzak kontutan hartu behar ditugu. Eta orduan, hausnartu behar dugu egingo dituzten ekintzetaz. Orduan, ekintza horiek egiteko esan bezala, lehenengo informazio bat heldu behar zaie. Eta orduan, kognitiboki ekintza batzuk egiten dituzte, ostean output bat egiteko eta espresatzeko. Orduan, guk informazio hori ezagutza bihurtu, gure ikasleek ezagutza hori, informazio hori ezagutzan bihurtu baino lehen, heldu araziko diegu informazio hori Web 2.0ko baliabide ezberdinen bitartez. Edo bestela tradizionalki, bideo edo audio baten bitartez, baina wiki, blogak, komunikazio sistema ezberdinak erabili ditzazkegu, sare sozialak adibidez, gure ikasleek ekintza ezberdin horiek, ulertu, ezagutu, planifikatu, hausnartu, eraiki, horrelako ekintzak egiteko, erabili ditzazkete esan bezala guk planteatutako Web 2.0ko baliabide horiek. Orduan, Web 2.0ko baliabide horiek guk irakasle moduan erabiltzen ditugu informazioa elearazteko eta gure ikasleek informazio horrekin zerbait egin ostean, egingo dutena da esportatu eta guk erabili ditugun Web 2.0ko baliabide berdinak erabili ditzazkete kanporatzeko. Orduan, ezagutza berri hori orritxuri batean idatzi beharrean, idatzi dezakete wiki batean eta konpartitu beste taldekide batekin eta bar. Galdetu beharrean klasean offline egiten den moduan, errealitatean, egunero egiten den moduan, galdera planteatu ditzazkete chat batean, edo foro batean, edo abar. Eta nolabait hau izango litzateke kontutan hartzeko kontuak edo kontzeptuak. Ingurune virtual bat, ikasketa ingurune virtual bat sortzeko. Eskerrik asko zuen arretagatik eta hurrengora arte.